Ez garela inor esan digute, Euskal Herria ez dela existitzen, fantasia hutsa dela. Ez dugula nazio, kultura, ez identitaterik. Gure hizkuntza dialekto bat dela. Itzak isildu dizkigut eta oihartzun bihurtu dira. Baina gu gure historia ezabatutakoa berreskuratu dugu. Argi esateko. Izan ginelako gara. Eta garelako izango dira. Arratsaldeon eta ongi etorri eta zorionekoa gu guztiok aurkikuntzagatik eta oraindik lan eketxo eginda hori bai eusten Gure sustraiak irulegin daudela eta euskera dela gure hizkuntza. Gure itsasoak, ibaiek eta mendiek marrazten dutela gure lurraldea. Sutan errezituzten emakumeen ondorengoak garela. Estatu independente bat izan ginela ongi gogoratzen dugula. Eta batez ere, herria, nazioa eta kultura izaten jarraitzeko borondatea dugula. Bagarelako Navarralde gara.